Itsasoaren eta Pirineoen artean ezkutatua, Euskal Herria lurralde laburra da. Helikopteroak ez du 2 ordu ere behar alde batetik bestera egan egiteko. Baina kameraren begia aran eta mendien labirintora hurbiltzean, paisaien aniztasuna ia amaigabea dela ikusten da. Bere txikian, benetako kontinentea ageri da. Iparretik egora, ekialdetik mendebaldera, Euskal Herriak 11 abentura eskaintzen dizkigu begiak 4 haizeetara zabaldu ezkero. Ebro ibaiaren ertzean, Arabako Errioxan, nekazariek oraindik ere uztondoari su emateko errito zaharrari jarraitzen diote. Ondorioz, odeiertza sugar eta ke itogarriz betetzen da. Handik oso urrun, beste garai eta leku batean, Zuberoako hartzainak Pirineoetako gailurretara igotzen dira, elurretik askatu berri diren goiko belardiei su emateko. Suak erretako lurronen alde batetik bestera, hortzimuga amaiezina doa, jenderik gabeak diruditen tontor urdinez osaturik. Baina arretaz begiratzeko gorantz jotzen dugunean, alde guztietatik iragan urruneko arrastoak ageri dira. Haizeari deiadar egiten dioten harrizko hilobi misteriotsuak. Amaika tximistak kiskalitako dorreak, saie eta arranoek baino bisitatzen ez dituzten sakanetan zintzilikatuak. Horiek guztiak dira jatorrizko topografia basati honen lekuko mutuak. Dagoeneko ia inork ulertzen ez duen historia zahar baten antzinako lekuko geldiak. Historia horixe erakutsi nahi dizuegu. Bere ahotsa behin betiko airean galdu baino lehen, galdu baino lehen. Galdu baino lehen, galdu baino lehen, galdu baino lehen. Euskal Herriko gailurrik gorenean, 3 erregeen mailan, Erdi Aroan Frantzia, Aragoi eta Nafarroako erreinuek elkarri eskua eman zioten puntuan, airea gardena da. Edonora begiratuta ere, parajea utzi eta hutsa dakusago. Urte osoan elurra izoztegietan gorderik dagoen parajea. Eskualde babesgabe hauen edertasun bortitzak begietan jo eta ezin txikiagoak garela sentiarazten digu. Erreinu debekatua da. Hauek dira Euskal Herrian zanpatu gabeko azken txokoak, eta giza aztarna ia ikusezina da. Euskal Herriaren alde batetik bestera mendiak edonon aurkitzen ditugu. Begiak gailur bati beste bat lortzen dio atzetik, amairarik gabeko dirudien katean.
baditu soilik nahikoa indar, halako erliebea altsuan zakarki bere bidea egiteko. Urtzaldiko ur txistukariak atzetik iraman nahi gaituela dirudi amildegiaren lilurai karagarrian. Euskal mendietan elurrak ez du luze irauten. Laster hasten da isurtzen errekan behera irten bide bila. Aitza garbie bakiz, gurin puska bat zatitzen duen laban beroa baliz bezala, uharretako urak bere bidea egiten du haranerantz, mendiak urratzen eta bere harrizko erraiak agerian uzten. Zintzur sekretu hauen babesean, mendiko pasabideen giltza gordetzen duten mugako herriska zaharrak topatzen ditugu. Euskal Pirinioa ez da inoiz muga zeharka ezina izan eskualdeko jendearentzat. Hala ere, 17. mendetik aurrera, mugarri eta gotorlekuek gailurretan osatutako lerroak Espainia eta Frantziaren arteko muga seinalatzen du. Mendigaraiak eta irteerarik gabeko ibarrak atzean utzita, Euskal Herriko paisaia leunago egiten da. Eta kanpandorre baten inguruan bildutako etxetzar handidun herrisketan bizitzak gora egiten du.